Aizu, hemen, pasatu da, azkenean beti piano bat hemen, beste bat hemen, jolasten tokiteatzen bizi guztia, eta azkenean, gaur egun, piano bat ikusten duen aldiro, beti txorrada bera jotzea okurritzen zait. Eta mundu guztiak egiten duen, badakizuzuk fijo. Adinekoa gara eta mundu guztiak abestia jotzen du, pianoekin, xilofonekin, eta egiten. Baztenekin bai, ez? Bai, gure daineko jendean, da tipikoa besti hori, entzut ikusten genuen denok. Ez? Mitiko. Atarrabiakoa da Naikari eta ikusi dugun hau Rayuela Ensemble laukotea da. Beste hirurak Espainiakoa, Japoniarra eta Italiarra dira. Guretzat ederra da gero, Babelgo dorre bitxi honetan euskara entzutea. Aizuta, zergatik Paris? Saxofoi klasikoan eskola frantsesa oso garrantzitsua da. Bai, nik uste dut garrantzitsuenetariko bat. Eta, saxofoia belga batek asmatu zuen, baino Parisera etorri zen eta Parisen erakutsi zen lehendabiziko aldiz, eta... Zenbat denbora dara mazuen, asko? Frantzia bakarrik 4 urte, baino lehen Bartzelonan pasa nituen 4 urte. Autobusez joaten zara normalean? Ez, normalean konservatorioa metroz, baino beste lekutara joateko busez bai. Eta metroan ondo? Bai, ja ohituta, baino bai, pixua, astuna da. Astuna, ez? Bai, guatzo, metroa etorri, jendez beteta erabat, ateak ireki, ezin zen inor sartu eta joan egiten zen. Bai, hori askotan pasatzen da, utzi behar dituzu 3 metro pasatzen, zure hartu arte, bai. Zer iritzi duzu parisinoekiko? Imaginatzen dut denetarik egongo dela, baina orokorrean pixka bat hotzak eta... Hotzak dira? Bai. Aserra jendea, erraz esatzen dira. Bai, ezakit, pixka bat estresatu da daude beti. Bai. Beraien arrazoiak izango dituzte, ezakit, baina bai. Euskaldunon gandik batzutan esaten dute hori, ere? Bai, baina nik uste dut ez dela egia, ez? Ez da. Igual itxura bai, badugu, ezakit, hotza garela ematen du, baina egiten ez daula. Non behar diogu buelta horri bai, garaia da. Ikusten zaitut horre saxoa heltzen, jende asko dago, jende oso ezberdina, denetari dago. Arriskutsua ere bada Paris? Ez dakit, nik momentuz ez dut esperientzia txarrik izan, baina bai, beste jenderekin kontuz ibili behar dugu. Ederra da, Paris, Edozein kale, esan ez gaude leku superturistiko batean eta... Bai. Ezta. Baina gainera Pariseko parte hau iparraldea, iparrekialdea asko berritu dute. Azkeneko 10 urteetan edo. Lehen bazen pixko bat hola Pariseko geto edo. Eta orain berritzen ari ikusi duzue hor egin dute hori Filharmoni, konservatorio berria. Parte hau ez zen olakoa duela 10 urte. Berazuk musika klasikoa egiten duzu eta hau entzun ere, gustatzen zaizu? Bai, noski. Saiatzen naiz pixko bat denetarik entzuten. Baina ez dakit, konpositore bat aukeratu beharko banu, Ravel da nire kompositore gogokoena. Bere musika asko gustatzen zait, baina ere normalen ez dago saxorik orkestra sinfonikoan, baina adibidez Ravel, Ravelek saxoa sartu zuen hain ezaguna den boleroan, Ravelen boleroa, eta ez dakit hau saxofoilarientzat oso garrantzitsua da, ez dugulako aukera hau, orkestran jotzeko aukera hau askotan orduan. Kano joa, hijito... ¿Ves? Jai. Jai? Jai? Zer da jai? Bai. Jai, bai da? Bai. Jai japoneraz bai da? Bai. Bai? Bai? Bai, hitz batzuk daude ora mankomunean. Antzekoak? Bai. Beste hitz? Adibidez? Bai esan du orain. Bai. Par exemple, comment tu dis oiseau? Tori. Tori? Tori da? Bai. Tori? Tori? Jai. Bai. Et est-ce que t'as pris les flyers de la Croatie? Esaten du. Japoniarra, hola, japoniarrek soinu asko egiten dituzte olakoak, onomatopeiak edo, hitzik esan gabe. Hori zen baietz. Bai. Tu veux que je dise non? Oui. Hori da, ez. Esan du, bai ez dela eta, no dela. Oso erresa da egiten japoniarra. Badaki japonera, ja. Eta zerbeza nola da horrela.
Balentzuen ensaiotik irten, torrein zona tabernara utzi dituztetan pakean ensaiatzen, YouTubeen kotilatzen hasi eta aurkitu dut bideo hau. Hartu dut horren audioa, sartu dut nire programa batean, eta bilinez pixka bat jolasten, eta egin dut beste bertsio ezberdin bat. Eta erakutsiko dizuet. Hau eskuinean, oza horrela. Bai? Bueno, hori izan da egiten dizuetan nire opari txikia. Espero gustatu izan da. Bai, nik uste dut hiruoi asko gustatu zaigula. Eskerrik asko. Kuriosoa bintzat, ez? Bueno, momentuz ez da gure estilo, baina oie, etorkizunerako zergatik ez, pasa eguzu gure Facebook horrien jartzeko. Jarriko duzue? Bai, noski. Ensemble Rayuela, eren Facebookean. Noski, arrakasta handia izango du, segure aski. Plazterra izan da galanta zuekin egotea. Eskerrik asko bihotzez, saio zue berari ere. Merci beaucoup de